Bideo honetan zirkunferentziaren eta elipsearen arteko afinitatea azalduko dugu. Hasierako zirkunferentzia, elipsearen zentroa eta ardatza jakina. Afinitate norabidea ez da ardatzarekiko perpendikularra izango. Zirkunferentzia honen afina elipse bat izango da, bere ardatzak aurkituz definituko duguna. Zirkunferentzian diametro perpendikularrak dituen edozein bikotek elipsean 90 gradu osatzen ez duten bi diametro konjugatu izango ditu. Zirkunferentzian bi diametro perpendikular baino ez daude, elipsean ardatz perpendikularrak izango dituztenak, eta horiek bilatuko ditugu. Horretarako arku kapazaren teoreman oinarrituko gara. Lehenik eta behin, ardatzean zentroa izango duen zirkunferentzia bat marraztuko dugu, O eta O' zentroetatik igaroko dena. Zirkunferentzia horren zentroa ere, O' lotzen duen segmentuaren erdibitzailean egongo da. Beraz, lehenbizi erdibitzaile hori aurkituko dugu. Hor dituzue elkarguneko bi puntuak, elkartuta erdibitzailea emango digutenak. Erdibitzaile horrek afinitate ardatz moztuko du M letrarekin izendatuko dugun puntu horretan. Hori izango da baita bilatzen ari garen zirkunferentziaren zentroa. Zentroa M puntuan jarrita zirkunferentzia marraztuko dugu eta ikusten duzuenez O eta O'tik pasatzen da. Zirkunferentzia honek bat eta bi puntu bikoitzetan emakiko du afinitate ardatza, eta puntu horien afinak bat prima eta bi prima izango dira. Izan ere, batetik lehen ardatz bat marraztuko dugu O'tik igarotzen den zirkunferentzian, A eta C puntuak lortuz. Eta bitik bigarren ardatz bat marraztuko dugu O'tik pasatzen den zirkunferentzian ere, B eta D puntuak lortzeko. Arku kapazari esker, bi ardatz horiek elkarren artean elkartutak izango dira, ikus dezakezuen bezala. Bi zuzen horiei R eta S deituko diegu. Bi zuzen horien afinak O'tik igaroko dira, beraz batetik eta O'tik pasata hor egongo da R'. Era berean, bi eta O' puntuak lotuz S' izango dugu. Jarraian, afinitate norabidearen paraleloan zuzen bat trazatuko dugu D'tik S' moztu arte. D'ren puntu afina, hau da D' lortuz. Eta C puntuarekin berdin egingo dugu R' moztu arte. C' lortzeko. Horrela, bi ardatzen erdia izango genituzke, D' eta C'-aren afinitateaz baliatuz. Simetrikoak aurkitzeko A eta B puntuetatik afinitate norabidearekiko paraleloak marraz ditzakegu. Edo ikusten duzuen bezala, O', D' distantzia hartu eta ardatzaren bestaldean jar dezakegu. Eta gauza bere egin C'-arekin. C'-aren simetrikoa O'ren beste aldean egongo da. Hor dituzue bilatzen ditugun elipsearen bi ardatzak. Geometria lauaren metodoak aplikatuz marraztu ahal izango duguna.